1950 urtean, Arana eta Astigarragak Zoraluzeko bi enpresa desberdinetan lan egin ondoren sortu zuten Aras. 1959an Arana gelditu zen jabe bakarra. Hasieran bizikleta eta motor fabrikarentzat egiten zuten torlojuak. Gero 1987an enpresa langileri donatu zien. Berari jubilazioa iritsi zaion eta zuenez ondorengo horikan pentsatu zuen enpresa langileri donatzea. Krisi garaia zen eta orduan erabaki zen lan sozietatea egitea. Lan sozietate batean langile guztia dira enpresaren jabe. Jose Luis Arosa gelditu zen enpresaren buru bezala. Eta gero 2005etik aurrera Alasne eta nik hartu gendun enpresaren ardura. Alasnek eramaten du arlo teknikoa eta nik arlo finantzieroa. Arasen 5 diametrotik 60 arte tornoko pieza bereziak ekoizten ditugu. Material ezberdinetan, inoxidablia, letoia, galtzairua, plastikoa eta abar. 2007an enpresa berrizteko asmoan plan estrategiko bat egin genuen. Eta 10 urte honetan aldatu dugu, berriztu dugu makina guztiak, enpresako makina guztiak. Lehengo makinetan, pieza bat bukatu ahal izateko pasatu behar zuen makina desberdinetatik. Torno, taladro, fresadora, roskadora, eta orain ditugun makinetan, torno honetan, pieza bukatuta irtetzen da. Gure bezeruen perfila da produktu propioa duten inguruko enpresa handixak. Gure indargunea lote txikiak epe motzian fabrikatzea da. Horregaitzik globalizazioa guri kalte gutxi hau egin digu. 2012 urtean esportazio konsortzio baten sartu ginean gure merkatua zabaltzeko asmotan eta gaur egun esportazioak 5% suposatzen du. Gure kasuan produktu propio ukitzea oso zaila da. Gure bezerua bidaltzen dizkigute planuak beraien makinak ekoizteko eta batzutan aldaketak proposatzen ditugu produktua hobetzeko, baina hori da, zaila da produktu propioa ukitzea. Arasen bizioa bezeroen beharra betetzea da, enpresa handiak egin nahi ez dutena egitea. Enpresa txiki batentzat errazagoa da flexibilitatea handi batentzat baino, gu egunero makina aldaketa asko egiten ditugu, eta guretzat errazagoa da flexibilitatea eta batez ere kalidadea lortzea.